Bidegorria. Landetxo goikoa atzean utzirik, ikus ezazu nola Urigen parkearen behealdea espaloi batekin mugatzen den, eta honek zuzen egiten duela inolako aldaparik gabe. Mungiako tren zaharraren bidean zaude. Alde batera bazoaz, Mungiako alde zaharrera egingo duzu, geltoki zaharreko Nasarantz. Beste aldera joanez gero, Bilborantz abiatuko zara. Mungia Bilborekin lotzen zuen trenbide zaharraren zati bat, 1998an bide berde gisa berreskuratu zen, Bidegorritarako. 3.600 metroko luzera duen Bidegorriak Mungiako kaskoa, Atxuri, Zabalondo eta Laukarizko auzoekin lotzen du. Bidegorritik paseoan, oraindik trenbidearen aztarna zahar batzuk ikus daitezke. Trenbidearen linea elektrikoari eusten zioten hormigoizko zutoinak. Zabalondoko pasabideko guardetxea eta bertako geralekua Mungiako orografiaren oztopoak gainditzeko ezpondak, eta baita tunelak ere. 1894tik 1975 bitarte funtzionatu zuen trenbide zahar hau Mungiako aisialdiaren eta bizimodu osasungarriaren erreferentzia da gaur egun. Eta herrikoek kolesterolaren bidea bezala ezagutzen dute. Errepara iezaiozu oinezkoen eta txirrindularien joan etorri etengabeari.